Bideo honetan ikusiko dugu nola argazki edo irudi digital baten tamaina txikitzen den Microsoften Paint programa erabiliz. Argazkia txikitzea oso praktikoa da, gehiegizko pisu izan gabe e-mail bidez bidaltzeko. Interesgarria ere bada irudiak interneten argitaratzeko, web, blog, sare sozial batean eta abar. Hasi aurretik, jakin behar dugu 10 megapiksel dituen argazki batek 200 zentimetro neurtzen dituela zabalean, eta guk bera 20 zentimetro zabalera duen argazki bihurtu behar dugu. Irudiak editatzeko programa oinarrizkoa da Paint Microsoften sistema erabilian barneratuta dago. Artxibategia ireki, menuaren gainean klik egiten dugu, eta tratatu nahi dugun irudiari dagokion dokumentua zabaltzen dugu. Tratatzeko irudia azalduko da, eta haren neurria ikusiko dugu. Irudia zabaldu eta tolestu, menuaren gainean klik eginez, izen bereko leihatila azalduko da. Zabaldu aukeran, irudia txikitu nahi dugun ehunekoak barneratuko ditugu. Irudia distorsionatu ez dadin, bai zeharreko eta bai zuteko eremuak zifra bera izan behar dute. Ekintza errepika dezakegu nahi den tamaina lortu arte. Irudia ezaugarriak, menuaren gainean klik eginez, izen bereko leihatila azaltzen da. Hemen ikus ditzakegu irudiaren benetako neurriak, azbete, zentimetro eta pixeletan. Neurriak leihatila honetan txikitzen baditugu, irudia moztu egingo da goiko ezkerreko ertzerantz. Behin irudiaren tamaina zehartu ondoren, txikitu den irudia gordeko dugu. Artxibategia bezala gorde, menuaren gainean klik egingo dugu eta dokumentua gorde nahi dugun karpeta zabalduko dugu. Nahi dugun artxibategi formatua hautatzen dugu, ohikoan JPG eta gorde botoiaren gainean klik egiten dugu. Behin dokumentua gorde ondoren, ikus dezakegu zenbatean urritu den artxibategiak betetzen duen pisua edo memoria.